nahi baino gertuago. Ze oraindik Bizkaikoaren erresakan gaude neurri baten eta ba ja Euskal Herrikoa hor dago, ez? Eta bueno, ba txapelketa hor egotea gauza asko esan nahi du. Gauza bat da zure aspirazioa ez egotea finalean edo zure aspirazioa ez egotea ez dakiz zelorpenetan, baina nire ustez edo pertsonalki pentsatzen dut eta uste dut bertsolari asko egongo direla horretan ados, txapelketara Euskal Herrikora nagusira edo zelan ere ezin zaitezke joan. Zagin nik egunan arabera batzutan gertu ikuste eta beste batzutan oso urruti. Nik uste dut hortan eragiten dula normalean urtean zehar plazako zirkuito nahiko antolatu bat eduki dugu eta orain da egoera, ba, ez dakiguna oso ondo hemendik hilabetera nola egongo den gauza, nun ibiliko geran, orduan txapelketa da dakagun ziurtasun bakarra, osea hor egongo dala irailean eta uste hori dala mugitzen duena. Nik uste baietz nahiko, bueno, gertu ikusi baino gehiago nahiko presente dauketela, ez azkenen lehenbiziko aldie izan da, ba, batez ere ilusiotik, ez? Ilusiotik eta bueno, gose hortatiken bizi dut, baina igual baita ere honintzak esatezun bezala igual batzutan bai nahi baino presentego edo dena delakoa, ez? Adibidez, osea, ni guain bertso eskola egiten balin badot, ez da ehuneko ehun Euskal Herriko txapelketa, osea, txapelketa nagusia prestatzeko, haizik eta pues, lehenago egiten un bezala, bertxotan nitxea guztatzen zaitelako, eta orduan ba, hortarako biltzen naiz ez, bertxo eskolan. Aldatzen da, gauza kudeatzeko modua aldatzen da tokatzen zaizkizun bertzokideekin daukasun egoteko modua harremana, nik uste dut lau urtero eta Bizkaikoan bi urtero ia dena ez dena, ia dena aldatzen dela. Orduan ez da erraza gauzak beti berdin kudeatzea. Eta Euskal Herrikoan ni beinatekin ados nago, nik badaukat impresioa beti daudela gauza gehiago eskapatzen dutenak. Zure eremu edo babes eremua irekitzen da onerako eta txarrerako, ez? Ez, nik uste kontua dela pertsona batek jasan ezin duen egoera badala. Osea, gainditu egiten zaitun egoera etengabe, orduan onerako gainditu zaitu eta txarrerako ere bai. Nik uste txapelketa garaien aurre ikusten dutela edo exigitzen diotela nire bururi gero betetzeko gai ez naizen disziplina bat. Askotan igualez itxezo plangintza bat edo, bueno, nik plangintza bat edo dena delakoa, bueno, ze bizi estilo bas, suposatzen dena dela, bueno, bas, lasaie eta zure kontzentrazio puntu maksimora aiatzeko egokina izango litzekena. Eta gero ez da betetzen, eta ez da deus pasatzen, eta igual, hoi itxen baldin badozo, kalterako eta dena da, ze aiza zure rutinak aldatzen. Pisu praktikoa zein izango den, ba orain zaila da kalkulatzea, baina pisu simboliko handia dauka. Ez dakit azkenean Iruña da, urteak dara matzugu esaten gure hiriburua dela, orduan nik uste dut bertzolaritzaren esparrutik kanpo ere oso pausu simbolikoa dela Iruñan jokatzea, ba, bertzolaritzaren txapelketa nagusiko finala, ez? Nik uste dut dela adierazle bat erakusteko Nafarroan bertsoak eukidon evoluzioa goranzko joera izan dela eta positiboa izan dela eta baldintzak badaudela lau urtetik behin Euskal Herrin bertsoan ingurun iten den saioik haundina edo, bueno, ekimenik potolona Nafarroan jartzea. Joanesek esaten zuen hori usteet importantea dela ondorioa dela finala Iruñan egitea, bueno, Nafarroan bertsoa gaitzak izan duen gorakadagatik, eta gaina Iruñan bertan ere, azkenek urtetan egin den lana atera dian bertsolariak, bueno, Nafarroko txapelduna ere momentu honetan Iruñakoa da, zan hor badago atzean, bueno, bestela ere badauka pixu bat Iruñak, aparte herri bezala Iruñak guretza daukan esan nahia bueno, usteet indartxua da, txapelketari asko aportatzen diola horre berak. Txapelketa proiektu baten tresna bada, maitza bada, eta zerbaitetarako antolatzen dira txapelketak, eta tresna bada, bertsoa gaitzan mugimendua bera zabaltzeko eta indartzeko. Nafarroan ere badaukagu erronka Iruñatik egoalderago ere, ba, bueno, bai euskera eta bai bertsoa gaitza ere zabaltzeko, eta, bueno, ia hortarako balio duen behintzat txapelketako finala ara eramateak, eta bueno, noizpait Baionan egiten bada, ba, baita ere hortako izango da. Nik uste dut zu beti zarela zu, eta jartzen dizkizuen gai guztiak, ba, zuk kantatzen dituzula imaginatuz
egoera horretan zer pentsatuko zenuken zu bazina egoera horretan dagoena edo horrelako ariketa inkonsciente bat egiten dugula, baina argi dagoena da ba, publikoaren aurrean jartzea ariketa gogorra dela askotan, orduan batzutan balio dizu zu izateak eta balio dizu bilusteak eta maskara kentzeak, baina beste batzutan ba ez dizu balio, orduan behar duzu maskara bat edo behar duzu egun horretan ba zuk zure buruarekin eraiki duzun estereotipotik kantatzea edo behar duzu egun horretan ba ez dakin ondik kantatzea eta nik uste dut zilegi dela beti bazoaz biluzik, beti bazoaz erabat desarmatuta, ba azkenean publikoak irentzen zaitu eta plazan publikoaren aurrean jartze horrek ba erabat irentzen zaitu, zuk zure burua babestu behar duzu eta zuk aukeratu egin behar duzu batzutan, ba ez haudela segun ze publikori eta segun ze egoeretan, ba hain barrutik edo hain sinceridade handiz kantatzeko edo ez dakit. Ba, nik uste dut distantzi bat beti dagoela benetan zeran horren eta oltzan erakusten dezunaren artean, babestu behar areten adokagulako neurri baten eta etengabe biluzik ateako bagina, horrek behar jango gintuzke. Gero beste gauza da, bertsolari geran neurrian, azkenean gure gorputza, gure ahotsa, gure irudia dena jartzen dizkiogula bertso bakoitzari, eta beraz, nahiz eta etzeran erabatzu, beti zera zu, eta igual ez zehazki Joanes Illarregi, baino bai Joanes Illarregiren inguruan daukagun irudia, dauzkagun estereotipoak, eta daukagun hori beti egongo dela pertsonaia horren atzean. Segun zerei buruz aikan kantatzen edo zein den kantatzeko gaie. Iruditzen zait, bai maskarak hartzen ditula, edo beste paper batetik kantatzen dula, askotan, gertutik tokatzen etzaigun errealitate bat, bati buruz kantatu behar duenen adibidez, ez? Edo, igual ez da guztiz maskara bat, baina adibidez, asko kontrolatzen ez dozon gai baten ingurun, gai eutxi beharren, humoretik edo ironiatik edo dena delakotik jotzea eta gai eskibatzea, igual hori baita ere da maskara batez, ezkutatzeko, ostianik honen ingurun jakin beharko nuke eta ez dakit.